ongi etorri oinatiko trikitik jaialdira. Lehenengo eta bengurako eskerketia, eskerrak egutia elkarteko laguntaldeai aukera hoen mutiatik. Batetzat plaza oso ondiak etan da, baina zera galdu aukeria, ez? Barkatu. Eskerrak eguta guako neke lagun asko hiri, hau posible izateko, baina berezik arkaitza jurreri, ez? Kantuekin lagundu eskundanaki, eta mundako kontzejuak, eta batez behikuan pazientzia danakin, ez? Eta eskerrik asko, dea ondo urteten duzkun. Arratsaldeon dana irita lehenengo abesti hontarako etorriko da Nerea ama Nerea Plazabala, txalo horan mesedez. Eta bigarren abesti hontarako etorriko da Nerea Aizpa Garazi Irezabal, txalo horan mesedez. Eta kantua doia zuzendu eta beti hemen egon da Pati. Venga, Inigo! Da basuritxarrez, gure artetik falta gana, ez? Hemen egon da beti ikusle mogoan, parte hartzaile mogoan bebai, eta gure artetik falta da, ez? Eta hortako askatu gotzan, haitzi berrotegiri iteko bertzo batzuk. Izan da placer bat, eskua zabalik hartu eskun da bertzo derro batzuk inosko. Eta haitzi behar eskerrik asko bihotzez.
duzunak esker, ona besterik ez du. Etengabeko oroitzapena, olatua hainbat abar, akorde legezko doinua, zure irriparea dakar. Etengabeko oroitzapena, olatua hainbat abar, akorde legezko doinua, zure irriparea dakar. Zure irriparea Eta hirugarren eta azken abesti honetarako etorriko da nire beste ahizpa Mari Mirazal. Txalora, mesedez. Eskerrik asko.